Hoiekin, agur esango diogu Gizarte Lab proiektua edo laborategia osatzen duten kideei. Eta esandakoa, kultura esparruan sartu behar dugula, hurrengo proiektuaren izenburua kultura eskubideak parte hartzea eta gobernantzarako politikak. Proiektu honetan landu dena da, jendarte kohesionatua eta inklusiboa eraikitzeko kulturak duen funtsezko papera, hori hortaz hitz egin dute eta horren inguruan hausnartu dute, eta arreta berezia jarri dute euskeran eta euskal kulturan, nolabait globalizazioaren eta kultura unibertsalen edapenaren aurrean, euskera eta euskal kultura nola sustatu eta ze tresnak eta ze politikak erabili. Taldea osatzen duten Iker Ratxa, Oskia Ugarte, Miren Epaltza eta Alaia Katxenot deitu behar ditute eskenatokira. Gietorri. Eta Iker Ratxa proiektu arduradunak kontatuko dizkizue edo azalduko dizkizue xehetasunak. A ber, ez dakit mikroa da bilen, ez dela mendik, bai, bale. Beste aurkezpena bestia da, hasieran, jarritakoa. Arratsaldeon guztioi eta eskerrik asko. Kultura beti ertzetan eta berandu batzutan, eskerrik asko guzti hemen egotear. Ez da entzuten? Oin bai? Bale. Beno, eskerrik asko eta arratsaldeon guztioi. Hoiz esaten nuen besterik gabe. Berandu gabiltzala, kultura beti ertzetan eta nahiko berandu, eta, kasu honetan eskertzea bihotzez, hemen egotearren, ze gaur, egun sakona eta informazioz betetako izan dugu, beraz, bereziki eskerrak zuei hemen egotearren, eta, alde horretatik nahiko, arintzen saiatuko gara. Egia esan, 3 urtetako proiektu sakona garatu dugu, eta inbeste gauza edukiko genituzke kontatzeko, baina berez, badakigu, ze ordua diren da guzti hau gure konpromisoa ditugula hemendik kanpo, eta alde horretatik arintzen saiatuko gara, baina bestetik duintasun batekin nahiko genuke merezi dugulako eta hainbeste ekintza egin ditugulako zuekin elkarbanatu. Eta, bereziki ni oso motzi izango naiz, ni bakarrik ibilbidea zer lortzen saiatu garen eta berez zeintzuk izan diren proiektuaren helburuak azalduko ditut, eta gero nerekin talde eragilean egon diren 3 pertsona ditugu, beste batzuk hemendik zaudete eta beste batzuk ezin izan dira etorri, ordutegia salata, baino eskertu besterik ezin dugu egin egia esan gure parte hartze prozesutan eta kontrastetan parte hartu izan duten kultura eragile guztiei. Oso atseginak izan dira, emankorrak eta aberatzak esango nuke. Eta horrekin, guk egin duguna, geuretzat gaur egun garrantzitsua da, amaitzen dugulako ikerketaren aro honekin amaitzen dugulako, ondorio txosten bat garatu dugun, jaso dugun egindako guztia, eskuragarri edukiko dozue, eta berez, hainbeste ordu egun bilera eta eduki ondoren, gaur zoriontzeko guna dela uste dut, eta zuekin elkarbanatzea landu ditugun proposamenak eta hausnarketarako hildoak. Apaltasunez, baina baita gogo zuekin elkarbanatzeko. Hori behin esan da, neu bakarrik, zeintzuk izan diren berez helburuak. Guk, hausnarketa eta ekintzarako tresnak izan dira berez garatu nahi izan ditugunak, eta horiek eskaintzea eta politikak egiten dituztenekin eta bestetik kulture arloko edo sektoreko eragile guztiekin nahi genituen ekarpenak batzuk egin eta erabilgarriak izan badaitezke erabili ditzatela. Eta berez hauek izan dira helburuak. Eskubide kulturalak berez, giza eskubideekin, ez ziren aldi berean, ez zuen harremana esan ondo ikusten, da berez eskubide kulturalak erreferentzia esparru hartuta gu saiatu egin duguna izan da parte hartze kulturala sustatzeko esku hartzeko neurri zehatzen proposamen batzuk helarazi. Gizarteari helarazi eta zenbait eragile eta aditu eta arituekin egon ondoren, horiek dira mahai gainean jarri nahiko genituzkenak. Zehazki hau zelan zehaztu egin da.
eskubide kulturalen eztabaida Euskal Herrira ekartzea, nahi izan dugu, berez ez dakigu ointzi ikusiko dozue, talde eragileko kideak dira adituak berez, eta dakiten ni baino askoz gehiago, eta kultura eskubidei buruz ere hitz egiten dugunean ez dakagu argi zertaz ari garen. Eta horri buruz ere hausnartu dezakegu. Nik badakit jakintza asko dagoela eta aditu ikusten ditut hemendik, berez, gero ere, naiz eta berandu izan, espero dugu tartetxo bat edukitzea guztion artean hausnarketa adimen kolektiboa sustatzeko eta iradokizunak, hausnarketak edo gogoetak guztion artean elkarbanatzeko tartetxo bat ere edukitzea. Euskal Herriko eztabaida Euskal Herria ekartzea zan alde batetik nahi genuena eta egungo behar izanetara ere egokitu. Bestetik, Euskal Herriko eskubide kulturalen diagnosia, argazki bat, ikerketa esploratibo bat, elkarrizketen bitartez da egin nahi izan duguna, eta hortik diagnosi baten modukoa atera, kulturaren funtzio eraldatzaileari buruz ere hausnarketa kolektibo bat sustatzea, eta horretarako zenbait ekimeneo egin ditugu, oin ikusiko ditugu, baina ez ditugu guztiak aipatuko, gauza gaurkoa arindu aldera. Kultura ekimen inklusibo jasangarri eta parekide baterako protokol praktiko bat garatzea, ekimenak antolatzea aldera, hori izan, zenbait eragilek haien elkarrizketetan adierazitako behar bat, eta hortik ere jo genuen, eta eskubide kulturalak egoki bermatzen dituzten mundu mailako beste praktika honak, mundu mailan zemotako praktikak egiten dituzten, 3. herrialdetan, Hego Ameriketan, Europan, estatuan da beste lekutan, da ona gutxienez ikasketa batzuk atera eta gurera ekarri. Hori da saiatu egin garena. Ni ez naz gehiegi luzatuko. Hemen baneuzkan zenbait ekintza, zenbait urtetan egindakoak, herrialde ezberdinetan egin ditugu, gauza ezberdinak hausnartu ditugu, zer nola eta zertarako behar ditugun kulture eskubide kulturalak, begira feminista batetik, gai feministarea eskolan du dugu, ikusi dugulako behar bat izan dela kultur sektorean eta eragileen artean, bestetik parte hartze eta gobernantzarekin ere ze lotura dago eta politikak diseinatzeko orduan ze motako gobernantza eta parte hartze prozesuak zabaltzen diren erakunde publikoetatik. Gobernantza ereduak, mintegiak, hizkuntza eta kultura ere, ze ikusiko dugunez lotura handia dauka, kultura beste, aipatuko dute talde eragileko kideak, baina beste sailekin ere lan egiteko beharra da ikusi duguna. Eta berez, hemen beste zenbait ekitaldi daude, egin dituguna ez ditugu guztiak aipatuko, berez nik egingo doana, azkenean hau garatu ostean, atera genuen txostena, eta txostena sistematizazio prozesu bat egin genuen 2024an zehar, kontraste saioak egin genituen barnera begira talde eragilekoekin, eta aldi berean Bilboko sinposium baten bitartez egin genuen Bilbon kulturako eragileekin elkarbanatu eta haien ekarpena jaso genituen. Berez, gauza gehiegi esan ditut, baina bai esan behar doana da izena-bizenak talde eragileak berez eskuzabaltasun osoz egin dozuelako lan ikaragarri bat. Eta hori eskertzekoa da, eta berez, zuzendaritza, proiektuaren arduraduna ni izanaz azkenengo 2 urtetan, baina berez, hemen dakagun Miran Epaltzak ere izan zan hasierakoan, eta bera kontatuko dugu marko teorikoa, Amaia Nagusia zu 2021an diseinuan, 2022an egon zinen, 2023an Amaia Nagusia eta ni azkenengo 2 urtetan. Baina berez, zuzendari zientifikoa berez, hemen dugu Oskia Ugarte Abarzuza, bera da berez arte garaikideko zentroko zuzendaria. Zeurekin batera ere lan ikaragarria egin zuen Maialen Akizu Bidegain, da berari ere eskertu behar diogu, egindako lan guzti hori. Berak, euskarazko kultur sorkuntza eta politika kulturalak euskal gizartean genero begiradatik tesiaren doktore gaia izan zen, baina berez ere, ezagutuko duzue, bertsolaria, berrian idazten du, hainbeste gauza egiten ditu. Eta gero ere, eketik, iparraldeko abotza gaurko goizekoarekin aldadutan nortasuna, iparraldea esan dezakegu, esan den dugun moduan, baina Euskal Herriko kontua da, eketik alaiak azeno, misio karguduna Euskal Kultur Erakundean eta doktore gaia hauetan. Hoi dira gaur gurekin daudenak, baina berez ere aipatu behar ditugu nola ez,
Aritz Zerain Miner, uste dut hemendik dabilela, Bertsozalen elkartetik, Bertsozalen elkarteko ordezkaria, Iratxe Retolaza Gutierrez be, literatura kritikaria eta literatura ikertzailea, Juan Mari Larrarte, aldegin behar izan du, bilar egongo da hemendik, goizean egon da geurekin, Elkarreko komunikazio eta kultur zuzendaria, eta Elkar Fundazioko patronatuko lehendakari berria, Álvaro Fierro, kultumetriako sortzailea eta Karraskaneko kidea, eta beste bide lagun batzuk ere izan ditugu, Lander Majuelo editorea, Ben Herrero antzerkigilea eta zuzendaria eta ikertzailea, eta bereziki, hemen batzuk bazaudete, beste batzuk alde egin behar izan dute, baina, txapa gehiagiz dago argazkiak izango dira ikusiko duzuena indik aurrera, eta hitza emoten diot oskiari, berak, kontatuko dugu berez, dakan funtzioa aldatzaileari buruz, eta, kulturak zertan, kultura eskubideen ikuspuntutik, zelan birdefinitzeko kultur politikak ze motako testuingurua eskaintzen digun. Iker, sarrera zoragarria, eta, ni ere labur ibiltzen saiatuko naiz, baina duintasunez. Eskerrak lehenik eta behin Eusko Ikaskuntzari zoragarria izan da iaia 3 urtez, taldekide hauekin lan egin alizatea. Eskerrak lanean zaudetenei, Iker, baina baita bazkide garen guztioi, nola ez. Mila esker Amaia Nausiari eta Mireni, izan zinetelako hasieran gidari eta laguntzaile eta konkretatzen eta zehazten eta isten lagundu diguzuelako asko. Zergatik bereziki talde honetan lan handia egin, ni eta Maialen izendatu gaituzu zuzendari moduan, baino izan dugun lanerako modua bestelakoa izan delako, ez? Oso kooperatiboa, oso horizontala. 2 urtez egon gara bidelagun ezberdinak taldean sartzen edo taldea beste bidelagun batzuei irekitzen, baina baita talde barruan bakoitzak hartzen genituen rolak oso ezberdinak zirelako momentu bakoitzean, bai? Urte asko dira 3, gaur egon ditugun bizitza azkar hauetan, beraz, gauza asko gertatzen zaizkigu 3 urtetan, eta ezin duzu beti berdin egon, ez? Edo berdina eman, ez? Olako proiektu bati, beraz, nik uste dut ederra izan dela nola guztion artean sortu dugun edo eutsi diogun, ez? Lekukoari aurrera eramateko, ez? Korrikan bezala. Eskerrak baita hori parte hartu duzuen guztioi, ze guretzat garrantzitsua zen esaten dudan bezala parte hartze hori, ez? Guretzako modu kolaboratiboak eta horizontalak garrantzitsuak zirelako proiektuarentzat, bai? Ez dugu lertzen beste modu batez lan egitea proiektu kultural batean. Kulturan, artean, sorkuntza kolektiboak oso ohikoak dira, ez horren beste igual ikerketa talde batean, baino aukera izan dugu, ez? Nolabait hori esperimentatzeko hontan. Pertsona bakoitzaren ideiak jasotzen saiatu izan gara, ez? Esaten dudan bezala. Zergatik, Ikerrek aipatu bezala, feminismoak eta feminismo kritikoak ematen dizkigun tresna asko baliagarriak izan ditugulako, ez? Pertsonala dena, ez, politiko bihurtzen saiatu gara, ez, feminismoaren lema hori jarraituz, ez, nolabait. Horregatik, pertsonala eta pertsonak oso garrantzitsuak izan dira bide honetan, bai, aipatu ditu Ikerrek, baino nik ere aipatu nahi nituen, Iratxe, Álvaro, Alaia, Aritz, Juan Mari, Maialen, Bene, Lander, eta nola ez, baita bidelagun baino bereziak izan ditugun, Beñat Gaztelurrutia ikerlaria eta Maider Silbeti ikerlaria baita. Txostenak lotzen, txostenak modu koherente batean eramaten lagundu gaituztelako, ez? Herri txikia gara, ez? Kultura gutxitua duena, bai, edo kultura txikitua, edo ez dakit ongi adierazteko modu asko ikusi ditugu bidean zehar ere, baina gauza da, 21. mendean
zaila eta konplikatua dela, ez? Mundu globalizatu honetan, gure kulturaren garapena eta baita transmisioa ere, ez? Oso zaila da, zergatik baditugu beste kultura nagusi batzuk, hegemonikoak direnak, ez? Eta horiek eramaten dutelako, ez? Nolabait, kultur sortzaile garen einean, gure sortzaile edo kultura jasotzen dugun einean, gure zera guztia, ez, gure indar guztia eramaten dute kultura hegemonikoiek. Orduan, gure kultura gutxitu hauek eta propioak direnak zaila izaten ari da, ez, aurrera ematea. Baina ere, euskal sorkuntza aurrera darrai. Euskaraz eta euskal kulturaz hitz egiten duen kultur sorkuntza adierazpenak baditugu, ikusten alditugu etengabe, badaude kultura adierazpideak behin eta berriro beren buruak asmatzen ari direla edo berrinterpretatzen ari direnak, ala nola bertsolaritza, ez? Ikusten dugu azken aldian bertsolaritza daukan kriston arrakasta, ez? Eta gazteak nola eramaten dituen atzetik, gazteak eta aurrak ere, hori gustatuko litzaiduke beste artea eta kulturaren beste alor batzuetan ere, ez? Kultur eskubideen azterketan edo ikerketa ikusten duzuen, ez? Kultur eskubide hauen ikerketa onura asko ekartzen alditu. Zergatik, kultur eskubideak gizarte aldundu bat ekar dezakelako, bai? Kultur eskubideen konstiente garen heinean eta kultur eskubideak erabiltzen ditugun heinean, kultura hori aldarrikatzen ari gara eta kultura hori mantentzen ari gara, ez? Edo mantentzerako bide bat aurkitu dezakegu. Horregatik hain garrantzitsua zen gure kulturan, euskal kulturan, kultur eskubideak ikertzea, bai? Ze potentzia izan dezaken, ze garrantzia izan dezaken, orain ikusten ari gara adibidez Espainiako ministeritzan egin dutela kultur eskubideen dako zuzendaritza bat, uste dut horrela izendatu dutela, zuzendaritza orokorra. Jazmin Beirak jarri dute zuzendari moduan, gurekin izan genuela zera batean, seminario batean, mintegi batean, eta, ikusten dugu nola geroz eta zabalduagoak dauden, bai, Frantzian ere alaiak igual ekarpenak egingo ditu, baina Frantzian ere ikusi dugu nola askoz ere garatuagoak zeuden, bai, askoz ere ibilbide luzeagoa zeukaten, eta Mirenek ere azalduko dizkigun beste adibide batzuetan, baina, ikusten dugu nola izan daitezken modu bat kultura gutxituendako edo helmuga bat kultura gutxituendako, bai. Zailtasunak ere aurkitu ditugu, aipatu nahiko nituzke, gero ondorioetan ere errepaso bat egingo dugu, baina zaila izan da, adibidez, honen inguruko datuak eta profesionalak topatzea, hori garrantzitsua izan da, ze ez dago bat ere garatua oraindik ere, eta, bide luzea dago aurretik. Guk egin duguna izan da kuku bat, eta justo ikustea zein den egoera, eta gero bukaeran aipatuko ditugun iradokizun batzuk susmatzea bakarrik ez, Mirene pasako diote, Mirene Paltzari hitza orain, eta berak jarraituko du proiektuan sakontzen. Gainera, oskiak aipatu duen bezala, etzen erresa izan, proiektua martxan jartzea, alde batetik datu falta, aditu falta eta horrela, baina gainera momentu konkretu batean ere hasi ginen proiektu hau egosten. 2021 zen, krisi hitza denon ahotan zegoen eta zer esanik ez kulturgintzan. Aurretik ere kulturgintzak erronka potentei aurre egin behar zien, demagun digitalizazioa, parte hartze kultural eskasa, desberdinkariak, kulturarako sarbidean, arte eta kulturaren gehiegizko erabilera instrumentalari buruzko salaketa, eta noski gurean, joera, oskiak aipatu dituen, joera homogenezatzaile guztien tartean, hizkuntza eta kultura gutxitu bat dituen herria. Gainera pandemiak agerian utzi zuen kulturlangile gehienen egiturazko prekarietatea, babes mekanismorik etzegoela eta ziurgabetasunak ekarri zuen proiektu kultural askori.
Nik uste dut egun hauetan, kongresuari esker ikusten ari garela, Eusko Ikaskuntzak beti izan duela politika publikorako bokazioa, ez? Politika publikoak, politika publikoetan eragiteko nahi hori. Guk ere erabaki genuen kultur politikak erabiliko genituela, krisi egoera hori iraultzeko, zer egin behar zen iradokitzeko. Eta galderak egiten hasi ginen, ez? Zer egin dute kultur politikek orain arte, nolari dira erantzuten erronka, aipatu ditudan erronka hoiei, ze joera daude kultur politiketan, balio digute guri joera hoiek, ez? Balio diote euskal kulturgintzari, eta orduan konturatu ginen Europar mailan gero eta gehiago zirela kultur politikak inflexio puntu batean eta paradigma aldaketa bat behar zutela zioten ahotsak. Eta gainera, askok esaten zutela erreferentziazko esparru berri hori kultur eskubidena izan behar zela. Guk ere autua egin genuen zuzenean ere kultur eskubideen aldekoa bereziki hiru arrazoirengatik. Alde batetik giza eskubide diren heinean ertxiki lotzen gaituztelako herritartasuna, garapena, jasangarritasuna, gobernantza parte hartzea bezalako kontzeptuekin gero ikusiko dugun bezala. Bigarrenik, kultur eskubideetan sakontzen gindoazen heinean konturatu ginelako Euskal Herrian dagoeneko bazeudela eragile eta artista asko beraie jakin gabe kultur eskubideen aldeko ekintzaile zirenak. Eta oroitzen ari naiz adibidez Lanarteako gure lagunez. Orduan ikusten genuen hor potentzialtasun handia. Eta hirugarrenik hasi ginenean ikertzen kultur eskubideak nola lantzen ari ziren, gabezia bat ikusi genuelako. Gure referente izan da, eta agian gero aipatuko dugu, Bartzelonako FEM kultur eskubidei buruzko plana, eta oso ongi lantzen dute eta oso ongi aztertzen dute ze baldintzek eragozten duten bizitza kulturalean parte hartu alizatea, baina kurioso egin zitzaigun katalanari buruzko inongo zehaztapen berezirik ez egotea. Horregatik, gabezia horri erantzuten saiatuko ginela erabaki genuen. Zer gertatzen da, kultur eskubideen lanketan hizkuntza eta kultura gutxitu baten aldagaia sartzen dugunean. Horregatik, gure proiektua galdera bati erantzun izan nahi dio beti. Zer dira kultur eskubideak hemen eta guretzako. Esan dudan bezala, giza eskubideak, kulturari aplikatutako giza eskubideak dira. Beste giza eskubide batzuekin alderatzen baditugu, politikoak, sozialak, ekonomikoak, zibilak, askoz ere gutxiago garatu diren giza eskubideak dira. Bereziki beren garapen teoriko eta praktikoa bi bidetatik egin da. Alde batetik tresna arautzaileen bidez, eta beste alde batetik nazioarteko erakunde, elkarte edo aditu taldeek egindutako lanari esker. Tresna arautzaileei dagokionez, ez dut esan, baina nik marko teorikoa pixka bat azalduko dizuet, jakiteko nondik datozen, kultur eskubideak. Orduan, esaten izuena, tresna arautzaile garrantzitsuenak topatzen ditugu Nazio Batuen Elkartearen giza eskubide nazioarteko zuzenbide sisteman, eta bidira nazioarteko dokumentu legez lotesle bakarrak, estatuak binkulatzen dituztenak. Giza eskubideen adierazpen unibertsala eta eskubide ekonomiko, sozial eta kulturalen nazioarteko ituna. Biek esplizituki aipatzen dute bizitza kulturalean parte hartzeko eskubidea. Itun hauek, 20. mendeko 60. hamarkadan onartu ziren, baina 2009 arte itxoen behar dugu, benetan kultur eskubidek nolabaiteko garapena izan dezaten. Urte horretan, eskubide ekonomiko, sozial eta kulturalen batzordeak ohar orokor baten bidez, saiatuko da interpretatzen zer den ideia hau, ez? Zer da bizitza kulturalean parte hartzeko eskubidea. Ez da loteslea, baina bai, estatuek aintzat hartu beharrekoa. Eta horra azpimarratuko genuke, lehenengo, estatuei gutxieneko bete behar batzuk ezartzen zaizkiela, bigarrenik, eskubide kulturalen izaera individual eta kolektiboa azpimarratzen dela, gero, kultura eta baita parte hartzeari buruzko oso adiera zabala eta beratxa erabiltzen duela, eta gobernantzan, gero sakonduko dugu, eta gobernantzan ere azpimarra jartzen duela.
Eta urte berean, Nazio Batuen Elkarteko kultur eskubide errelatore bereziaren figura sortuko da, eta geroztik txostenak joango dira egiten kultur eskubideen inguruan. UNESCOren baitan asko dira hainbat tresna arautzaietan jasota daude kultur eskubideak, eta bereziki azpimarratzekoa da 2005ko kultura adierazpenen aniztasuna babesteko eta sustatzeko UNESCOren konbentzioa, eta horri insistitu egiten dira. Esaten da, kultur eskubideak, giza eskubideak direla, eta gainera kultura aniztasunaren ere berme izan behar direla. Europara etorrita, Europar Batasunean, egia da, aipamen solte eta orokorrak bakarrik topatzen ditugula, ez dago berariaz aitortuta ageri. Estatuen esparruari dagokionez, Frantzian bai dago egon dela azkeneko urtetan, eztabaida bizia, ze bi lege xedapenetan, hain zuzen ere, botere publikoek kulturan egin behar dutenari buruzko bi lege xedapenetan, esaten da, kultur eskubideak errespetatu behar direla, pixka bat UNESCOren konbentzio horretatik, baina eztabaida da nola, bigarren pausu hori. Espainiar estatuari dagokionez, ez dago estatu mailako legeetan aipamen zehatzik, orain oskiak aipatu du, zuzendaritza orokor bat sortu dela horren inguruan, eta beti da pozgarria holakorik entzutea. Euskal Herrian, Hego Euskal Herriko maila legislatiboan argilunak dauzkagu. Alde batetik, Euskal Autonomia Erkidegoan ez dago berariazko lanketarik, ez dago legerik, baina bai ordea Nafarroan, hain zuzen ere, 2019an eskubide kulturalen inguruko foru legea argitaratu zen. Esan behar da, eta ez da bakarren Nafarra naizelako, aintzindari eta berritzailea izan zela Europar mailan, batez ere lege izaera daukalako, eta salto bat ematen duelako kulturarako eskubidetik, kultur eskubideetara. Eta kulturaren ere ikuspegi integral bat garatzen du. Gizarte zibilaren ekimenei dagokionez, batez ere alaia hemen daukagunez, ez dut ahaztu nahi, kultur eskubideak modu espezifikoan lantzen dituen ekimen iaia bakarra gureaz gain, dela Euskal Kultur Erakundeak sustatzen duen Euskal Etnopoloa ekimena, bertan lanlerro gisa baitituzte kultur eskubideak. Ordan ikusten duzuenez, hainbat administrazio maila ezberdinetan bereizita dagoen kultura gutxituari erreparatuko dion lege marko eraginkor bat planteatzea nahiko konplexua da. Beraz, hor tresna arautzaileak eta beste alde batetik dauzkagu aditu taldeen eta bestelako elkargunen ekarpenak. Bereziki, bi aipatzeko Friburgoko kultureske ubidei buruzko karta, aditu talde batek 20 urtez lan egin zuen, pixka bat zehazteko zer ziren eskubide kulturalak, eta 9 eskubide talde aipatzen dituzte. Nortasun propio aukeratzeko eskubidea, kultura ondarea eskuratzekoa, komunitate bateko izatekoa edo ez izatekoa, bizitza kulturalan parte hartzekoa, hautatutako hizkuntzan adierazteko askatasuna, edo adibidez kulturpolitikak egiten, gauzatzen eta ebaluatzen parte hartzea. Esan behar dugu, kultur eskubideen garapena eta lanketa bereziki maila lokalean eman dela, eta ez estatuen mailan, eta oso lotuta gainera jasangarritasunaren paradigmarekin, kontsideratzen da kultura izan behar dela jasangarritasunaren laugarren zutabea. Eta hor, aipatuko genuke, hiritatokiko gobernu bateratuen erakundearen lana, Kultura 21 ekintzak izeneko txosten bat argitaratu zuen, gero garatzen joan zena, eta hainbat tokiko administrazioa txikitu zitzaion horri, eta hainbat hiritan ikusi dugu nola beren kulturpolitikak berformulatu dituzten eskubide kulturalak aintzat hartuta. Aipatu dugu Bartzelona, ditugu Suediako kasua, Mexikon, Frantziako hiriren batean, Montrealen, Kanadan, eta bar. Eta hor, ikusten dugula, aukera handia daukagula guk, Euskal Herritik, tokiko administrazioetatik honi ekiteko.
Beraz, ikusten duzuen bezala, mesedez, jarriko didazue eskema. Gure aztergaia kultur eskubideak izan dira, gauza asko aipatu ditut, baina pixka bat proiektua zentratzen laguntzeko baliatu genuen Nikolas Barbierik zehazten dituen 3 dimentsio hemen dauzkazuenak. Alde batetik parte hartze kulturala hitz egin nahi genuen, baina ez tradizionalki ikusten zen bezala, kontsumoa bultzatzera, audentza garatzera bideratutako parte hartze bat, baizik eta bat egin genuen azkeneko urtetan ikusten genuen joera batekin, eta zela parte hartzearen adiera zabal eta aberasgarriago bat planteatzea. Adibidez, hemen Euskal Herrian bai kulturaren behatokiak egin zuela Euskal Herriko parte hartze kulturalari buruzko inkesta ildo horretatik. Beraz, parte hartze pasibotik harago, parte hartze aktiboa hitz egingo dugu, adibidez, kultur jarduera baten antolaketan parte hartzea, amateurismoa ere aintzat hartzea, ez bakarrik plano fisikoan, analogikoan, baizik eta digitalean ere gertatzen dena, edo elkarte jarduerak. Honek salto kualitatibo bat suposatzen du azkenean, kontsumitzaile edo erabiltzaile izatetik eskubidedun subjektu gisa aurkezten direlako herritarrak. Eta horrek noski bete beharrak dakarzkie botere publikoei. Eskubide hauek egikaritzeko tresnak, espazioak eta baliabideak bermatu behar dituztela. Bigarren dimentsioa izan zen praktika profesionalarena, profesionalen sorkuntza eta ekoizpen prozesuak, bereziki arreta jarrita beren bizita lan baldintzetan, eta azkenik ere hitz egin dugu eta asko, herri honetan gobernantzarena interesa handia duen zerbait da, eta gobernantza kulturalaz. Kultur politikak egiteko, ezartzeko, ebaluatzeko, herritarrek, eragile sozialek, beste eragile pribatu batzuk ze aukerak dauzkaten. Eta baita kultur kudeaketari buruz ere. Arratsaldeon deneri. Beraz, nik proiektuan zehar atera ditugun proposamenak aipatuko dizkizuet. Proposamenak proiektu honen lehen fasean egin ikerketan oinarritzen dira, baita antolatutako ekimenetan bildutako praktika honetan ere. Kontraste saioetan eta hitzaldietatik ateratako erronketatik beste proposamen batzu ere atera ditugu. Barkatu, ez naizen kideak bezain islari ona, orduan nik irakurriko dut. Baina lasai ez dizkizuet proposamen guztiak irakurriko, ideia nagusi batzu aipatuko dizkizuet, eta berantago eta denborarekin txostena harakatzen ahalko duzue eta idatzitakoan murgildu. Azpimarratzekoa da proposamenak identifikatutako oztopoetatik heldu direla. Traba batzuen izateak, egoera baten problematikak zein diren ulertzera pusatzen dute, eta horrek lagundu gaitu proposamenen pentsatzen eta idazten. Gai honetan sartu aintzin, lagungarriak izan zaizkigun mugak zein diren aipatuko ditut. Muga horiek mota desberdinetakoak dira. Juridikoak, politikoak, ekonomikoak, gobernantzakoak eta praktikoak ere bai. Lurralde bakoitzeko testu inguruari lotuak dira ere ertxiki. Enekideak aipatu bezala, kultura eskubideak oinarrizko eskubideak dira, beste oinarrizko eskubideai lotuak direnak. Oinarrizko eskubideak bata besteari lotuak dira, eta horrek kompleksitate juridiko bat gehitzen du, eta aldi berean leguna ez den errealitate bati erantzuten saiatzen dira. Alde batetik, kultura eskubideak ulertzeko zailtasunak badira, hainbat testutan sakabanatuak direlako. Bestetik, juridikoki ere kultura eskubideak haien osotasunean baliatzeko zailtasunak izaiten dira. Kultura eskubideen berezitasun bat izaiten da norbanakoaren eta kolektibitatearen eskubideak direla. Usu, pertsonaren eskubideak bezala soilik ez dira ulertzen batez ere nazioarteko legedian. Klea Anzil ikerleak erakutsi duen bezala, tresna juridikoak eskaz direlako kolektibo baten definitzeko eta horren ondorioz kolektiboaren eskubide kulturalak babesteko. Beste mugabat badago kultura eskubidea lotua dena eta hori argi agertzen da Euskal Herriko kasuarekin. Naiz eta nazioarteko eskubideak diren, tokian tokiko erronkekin deklinatzen dira.
kultura eskubideen interpretazio lausoak lujaldetako administrazioei haien ganatzeko aukera uzten die eta horrek ere oztopoak ekartzen ditu. Kultura eskubideen gaizki ulertze bat, eskubide horiei lotzen ahalzaizkien gai anistasunagatik izaiten da, izan teorian edo praktikan. Euskal kulturgintzaren testu inguruan, adibidez, marko juridiko hau hainbat administrazioaren partetik kudeatua da. Horren ondorioz, marko juridiko bateratu eta adostu bat lortzea ez da hain erresa izaiten, baina beharrezkoa agertzen da. Kulturgintza bakoitzaren berezitasunak kondutan hartzekoak dira kultura eskubideen segurtatzeko. Euskal kulturgintza adibidetzat hartuz beti, beharrezkoa izaiten da hizkuntza, lujaldea eta harremanak hartzea batez ere. Ildo honetatik segituz, hizkuntza politikak eta kultur politikak uztartuko dituen marko bat pentsatzea beharrezkoa dugu. Hizkuntza politiketan, eragiten duen gizarte erakundeekin eta gizarte mugimenduekin bidegurutzeak sortzea garrantzitsua da. Tokiko berezitasunak molde holistiko batean kondutan hartzea ezinbestekoa izaiten da komunitatean erronkak ulertzeko. Beti Euskal Herriko adibidea txikiz, ohartu gira Euskal Herriko kultur parte hartzearen nolakotasunari buruz datu oso gutxi zirela. Euskal Herri osoko ikuspegia kondutan harturik kultur datu gutxi biltzen dira. Euskaldunek subjektu kultural izaiteko zer muga eta aukera dituzten ez da aztertu mota berezituan adibidez. Azpimarratzekoa da ere, gure lan proiektuaren markoa Euskal Herria dela, baina eskubide kulturalak kondutan hartzen dituzten beste lan gehienetan eskala txipiago batean eragitea dute helburu. Gibeltasuna hartuz, ohartu gara, hizkuntza eta kultura gutxituen parte hartzea aritzeko lanketa bereziturik ez dela garatu eskubide kulturalen markoan eta ez dagoela plan integralik ere. Bestalde, kulturan libreki parte hartzeko eskubidearen gaia lan munduari lotua denean, kultura egileen eta sortzaileen lan baldintza kondutan hartu beharrekoak dira. Ordutegi datuak, zaintza lanak edo emakume kulturgileen presentzia sustatzen duten programa politikoen eskasek eraginea dute bai norbanakoaren kulturan libreki parte hartzeko aukeretan, bai eta kolektiboki ere kultura arloan egiten aldiren ekarpenetan. Kuota batzuen jartzea emazte sortze egileentzat ez den nahikoa izaiten. Horren adibide bat izaiten da arte museoen bildumetan emazte artisten presentzia ahula Aizea Barzeniak ikertu duen bezala. Ikuspundu ekonomiko batetik, kultur kudeatzaileek gehiengoetan ikusgarritasuna bilatzen dute. Egan nahi baitu zenbat jende etorriko den, zenbat kostatzen den eta zenbat diru ekarriko duen. Datu kantitatiboen abantaila dirustatzaileei haien inbertsioa baieztatzea da, baina hori garrantzia ezagiz, ekitaldi baten antolaketaren alde kalitatibo gehienak bazterrera uzten dira. Hala nola, jendeak nola bizi izan duen, zer ikasi duen, nolako harremanak sortzeko edo segitzeko aukerak ukan dituen eta abar. Muga horiek galdera zabalago bat erantzutera bultzatzen dute. Zein sistemen gatik nahi dugu izan baloratuak, eta zeinetan parte hartu nahi dugu. Gogo eta kolektibo honen eramaiteak zilegitasun sistema berrien edo desberdinen bultzatzera eraman dezake. Gure lan taldeak eraman duen lanetariko bat muga horien identifikatzea izan da, kultura eragilei hitza emanez eta ikerketak abiaraziz. Besteen eta gurearen esperimentazioak gurutzatuz, gogoetatuz, 3 proposamen mota egin ditugu. Ekimenetatik eratorritako proposamenak, ekimenetan jasotako praktika honak, eta azkenik proposamen teorikoak. Nikolas Barbierren sailkapena segituz bestetik, alegia parte hartzea lebatetik, sorkuntza eta ekoizpena bestaletik eta gobernantza, bakoitzak barneratzen dituen proposamen nagusi batzu aipatuko dizkizuet. Horietariko batzu, Beñat Gaztelu Urrotiak egin kultura eskubideak Euskal Herrian aurrerantzan lantzeko proposamen batzu ikerketa lanean oinarritzen dira. Proposamen batzu zuzenki Euskal Herriko kasuari lotuak dira, eta beste batzu aldiz orokorragoak dira eta ez dira leku eta testu inguru bati ertxiki lotuak. Parte hartzeari doakionez, horra proposamen batzu.
Kultura, tresna politikoa eta ekonomikoa izanki, erakundeak ekitaldi kulturalak haien etekin ekonomikoen edo politikoentzat berreskuratzen ahal dituzte, eta prozesu horren ondorioz, kultura baztertzailea izan daiteke. Hori gerta daiteke kulturaren eredu bakar bat lehenetxea denean eta eredutzat hartua, edo hizkuntza politikoa ez delarik anistasunaren alde. Hori aurre egiteko, kultur ekitaldi baten antolatzeak ez luke etekin politiko eta ekonomikoak irizpidetzat ukan behar. Kultura bizitzan parte hartzeko eskubidea segurtatzea, kultur ekitaldietara sartzeko aukera izaitea da. Egan nahi baitu, irisgarritasuna segurtatzea, kultur ekitaldiak sortzeko eskubidea ukaitea, komunitatean kulturan parte hartzea eta kulturaren inguruko erabakiak hartzea ere. Oartzen zisten bezala, proposamen hau gobernantzari oihartzun egiten dio ere, gure salkatzeko kategoriak bata besteari lotuak baitira. Beste proposamenetariko bat, kultur ez legitimatuan nork, nola eta zergatik parte hartzen dugun galdezkatzea da. Aipatutako oztopo batzuek gainitzeko balio luke horrek adibidez. Kultura gainetik bera pentsatua ez izaiteko eta herri kultura sustatzeko gisan, ibilbide parte hartzailea sortzea beharrezkoa da. Eragile ezberdinen parte hartzearekin, hezitzaileak, sortzaileak, bitartekariak, kudeatzaileak, kazetariak, ekosistemaren partaide ezberdinen arteko lankidetza beharrezkoa da. Era berean, ekitaldi kulturaren parte hartzea sustatzeko bideak pentsatu edota parte hartzea sustatzen duten ekitaldi kulturalak programatu behar dira ere. Politikoki agertzen den aterabide bat, udal edo eskualde mailan kulturan parte hartzea sustatzeko kultur bilgune egituraz baliatzea proposatzen da. Honako egitura hauen kudeaketaren inguruko erabakiak hartzeko gaitasuna udalek eta kultur eragileak izan behar dute. Toki bakoitzetako berezitasunak kondutan hartzeko, lurralde bakoitzak eskaintzen dituen ezberdintasuna main gainean jartzea ezinbestekoa da, baita kulturan parte hartze desberdinak ere. Ondoko proposamena hizkuntza eskubideari lotua da. Euskarazko kultura ez baldin bada kontuan hartzen, kultura hori erabiliko duten pertsonak ere ez dira kondutan hartuko. Horrek, edozein hizkuntzetarako balio du eta kultura eta hizkuntzaren arteko harreman bana ezintasuna azpimarratzen du. Parte hartzeari lotutako proposamenekin bukatzeko, kultur ekitaldi bat antolatzeko protokoloan agertzen den proposamen bat aipatu nahi nuke, hau da, irisgarritasuna lantzea, behar bereziak dituzten pertsonak bertaratzeko moduan egitea. Protokolo honek edozein kultur ekitaldirako baliagarria izan daiteke eta kultura eskubideei garrantzia emaiteko irizpideak partekatzen ditu. Kulturan libreki parte hartzeko proposamenak orokorrak izaiten dena dira deneri zuzentzen baitira, izan kulturaz bizitzen direnak edo ez. Edo nork bere lekutik eta bere izaitetik parte hartzeko eskubidea du. Sorkuntzaren, ekoizpenaren eta kudeaketaren dimentsuari doakionez, horra aterateako proposamen batzu. Lehenik, azpimarratzekoa da kultura legedia baten barne ezartzea, kulturaren burokratizazioa sor daitekela, horrek dituen ondorioekin. Legeak behetik gora sortzea proposatzen da, prozesu deliberatzaileak eginez. Sorkuntzaren baldintzak zein diren kondutan hartzekoak dira ere. Euskal Herriko sortzaileen kultur eskubideen adierazpena garatu behar litzateke. Adierazpen edo lege hau nork lideratuko duen pentsatu behar da, zein motako gobernantzarekin. Horrez gain, kultur langileen lan baldintzak hobetu behar dira. Geure neugirako kultur politikak eta lan baldintzak behar ditugu. Ezinbestekoa kontsideratzen da berezko estatutu bat izaitea eskuaraz ekoizten duen kulturgileentako. Hori lotua, kulturgileen estatutua ukaitea beharrezkoa da lan baldintza duinak sortzeko. Horretarako sortzailean eta herritarren eskubideak bermatuko lituzken lege bat beharko litzateke. Bestalde, lehenago aipatu dizuedan kultur ekitaldi bat antolatzeko protokoloa martxan ezartzeak, kudeaketaren dimentsuak kultura eskubideetatik zaintzea ahalbidetuko luke. Desmartxa honen bidez,
programatutako sortzaile edo taldeak inolako salaketa matxista, ahazista edo bestelako diskriminazioekin loturarik ez dutela ziurtatzea agintzen du. Azkenik, kulturaren abegikortasuna zaindu behar da eta sortzen aldituen bazterketak saihestu behar dira. Horretarako, estrategiak pentsatu behar dira parte hartze prozesu horietan euskal kulturara beste komunitate minoritario batzu hurbiltzeko. Beti behar hildotik, feminismotik pertsona desberdinen onarpena egin behar genezakegu, interseksionalitateari leku bat eginez eta aniztasuna sustatuz. Horregatik, kulturgintzako kudeaketa feminista ezinbestekoa da kulturan bizitzan parte hartzeko eskubidea bermatzeko orduan. Praktikak ezartzen den gobernantzarekin baldintzatuak dira eta azken atal horrekin bukatuko dut proposamenen aurkezpena. Gobernantza kultura eskubideen begiradatik izaiteko gisan, lehenik kultur politiken azterketa bat egitea beharrezkoa da, hastepenen aipatu dizuedan datu eskasaren oztopoa gainditzeko. Alde batetik, kultur politikak egiteko momentuan, garrantzitsua izaiten da eragile desberdinak kondutan hartzea eta haiekin egitea. Kulturgileak administrazioa iristen ez den tokietara iristeko gaitasuna du, herritarrekin harreman zuzenagoa ardura izaiten baitu. Horrek, etekin politiko eta ekonomikoen begiradatik aritzea saiestuko luke, kultura eskubidek zeharkako ere muak ukitzen dituztela, ez baitut antzi behar ere horrelako politikak plantan ezagri behar direla. Dotazioak eta programazioak sortzeaz gain haratago joan behar dira politikak. Hemen ere burokratizioa emaiten da. Kultura librea ez da kondutan hartzen. Dotazio eta programazio hauek ez dira irisgarriak. Horrek ondorioak ditu bai parte hartzean, bai praktikan eta bai gobernantzan. Kultur industrian eta kudeaketa publikoaren arteko erlazioak zeintzuk diren ulertzea berrezkoa litzateke ere bai. Kontraesanak ulertu eta batera lan egiteko guneak identifikatu behar dira. Gobernantzaren inguruan pentsatzen hasteko lehendabiziko pausoa, eragile guztiak biltzen dituen mahai bat sortu behar da, eta parte hartze prozesu komun bat sortu. Barruan egongo lirateke erakundeak, erakileak eta enpresak. Kultur ekitaldi bat antolatzeko protokolotik bi proposamen atxik ditzakegu. Herritarrek eta kultur eragileek kultur programazioa osatzeko ekarpenak zein proposamenak egiteko prozeduraren bat ezarri. Nikolas Barbiriren mintzaldi batetik ondoko proposamena atera genuen ere bai. Hausnarketa kultura eskubideak zer direnaren inguruan kokatu baino, kultura eskubideak zertarako diren eta zertarako behar ditugun hausnartzea proposatzen da. Honek lagunduko digu egun eta hemen kultura eskubideak nola bermatzen diren jakiten. Giza eskubideak guztiak bezala, kultura eskubideen bermea agintariek kudeatutako erakundeek aurrera eraman beharrekoak dira. Era berean, kultur planak zertarako behar ditugun ere hausnartzea izango litzateke egokia. Proposamenen zerrenda laburbildu honekin bukatu aintzin, azpimarratzekoak dira munduan zehar hainbat esperimentazio desberdin eramanak direla kultura eskubideen inguruan, izan zuzenbidearen arloan edo politika esperimentazioetan. Aipatutako proposamenetan, baita aipatu ez ditudanetan ere, zeharkako elementu nagusi batzu agertzen dira eta enekidari itzapasatu aintzin argitan ezagri nahi nituzke. Lehenik, kulturaren definizio argi eta adostu baten ukaitearen eskasagatik, baita komunikazio kanal eragingoren faltagatik ere, herritarren eta erakundean arteko harremana ez da erresa eta batzuetan ez da eragingora. Horrek, ondorioak sortzen ditu bai kulturaren gobernantzan, baita sorkuntza prozesuetan ere, hots kulturaren parte hartzean. Giza eskubideak legediari ertxiki lotuak izanki, zuzenbidearen mugak agerian ezartzen dituzte zein diren tokian toki zuzenbidearen interpretazioari lotuak zaizkien problematikak. Azkenik proposamen guztiak feminismoaren ikuspegitik pentsatuak dira.
Feminismoa beharrezkoa izaiten da kultura eskubideak pentsatzeko eta martxan jartzeko, elkarrekintza eta aniztasuna segurtatzeko gisan ere. Ororen buru, txosten honek kultura kontsideratzeko paradigmo aldaketa baten egiteko urratsak proposatzen ditu. Mila esker. Bai. Mila esker. Hartzeko. Alaia, bai. Nik uste dut alaiak zuten den, bai ez, bai ez. Zuten da? Bai, oren. Egin duen azalpenarekin, nik egin behar nuen azkeneko laburpen hau edo, orioak, komentuak jasotzea, azkar batean egingo dut, zen nik uste dut alaiak egin duen azalpenarekin berehala asmatuko dituzuela. Nik uste dut guztiak aipatu dituela, baina, hala ere, irakurketa txiki hau egin nahiko nuke. Lehenik eta behin gogoratu behar dugula eskubide kulturalak ezinbestekoak direla, aipatu dugun bezala, pertsonen bizitzan eta gizarte batean ezinbestekoak direla. Eskubide kulturalak ezin dira ikusi luxu bat bezala edo aisialdi hutsa balitz bezala, kulturak bizitza duintzen duelako, herritarrak aktibatu eta alduntzen dituelako eta komunitateak eraldatzeko tresna boteratsua direlako. Hori dela eta kultura eskubideak babestea eta bermatzea ezinbestekoa da gizarte kohesionatu eta justu bat eraikitzeko eta gure lehenengo gomendioa edo partekatu nahi dugun lehenengo gogoeta, erakunde guztiok eta baita gizarteko eragile guztiok, heldio zaiogun erronka honi, Landu ditugun ondorio eta gomendio artean Euskal Herri mailako kultura eskubideen adierazpen bat sortzeko premia ikusi dugu. 2 urte hauetan, etengabe uniforma ezberdinak ematen saiatu izan gara, protokoloa, eztabaida, barne eztabaida ezberdinen bidez. Ez baizen taldearen eginkizuna adierazpen uniforma ematea, baina gure herriko kultur sistemari kohesio emanen zion zerbaiten beharra ikusi dugu. Adierazpen honen bidez, kulturgileen eskubideak ezarri behar dira eta eskubide horiek praktikan eraginkorrak izateko neurri konkretuak hartu beharko dira. Esate baterako beharrezkoa da udalerrien arteko programazioa adostea eta diru laguntzen bitartez zein kulturgintzaren ulermen mota sustatzen duten zehaztea. Udal mailako kultur politikek ezin dute izan isolatuak, adostasun, oso berandu dela badakit, baina guretzat garrantzitsua da, zati hau bereziki ez. Esaten nuena. Udal mailako kultur politikek ezin dute isolatuak izan, adostasun bateratuen bidez kultur ulermen partekatu garatu behar da. Horrek kultura, ekimen guztien koherentzia eta inklusibitatea bermatuko duelako. Bestetik, zuekin elkarbanatuko dugun dokumentuan argi uzten saiatu gara beharrezkoa dela praktika onak aurrera eramateko protokolo bat ere sortzea. Gu lehenengo saiakera bat egin dugu, iradokizun batzuekin, batzutan igual ez direnak oso ongi ulertzen, beste batzutan soberan daudenak, gure praktiketan ja sartuak ditugu kultur kudeatzaileak, baina oso beharrezkoa ikusi dugu ideia hauek partekatzea. Protokolo horiek garatzeaz gain, praktika horiek ebaluatzeko tresnak sortu behar dira, kultur politikak eraginkorrak direla bermatzeko. Gobernantza egokia eta elkarlanean oinarritutako kultur politikak izan behar ditugu, maila guztietan koherentzia eta eraginak bermatzeko. Bestalde dokumentuan azpimarratzen den beste puntu bat da diru publikoa kudeatzeko modu berriak aztertzearena. Urte bakoitzan banatzen diren diru laguntzek sarritan ekimenak urtero amaitzera behartzen dituzte. Urte bateko politikak dira normalean beraz, sustatu beharko genuke da dira politika luzeagoak. Kultur politikak ez dira urte batean hasten eta bukatzen, ez lukete horrela izan behar, baizik eta luzeagoak izan beharko lirateke, hori baita ere ikusi dugu. Oso ohikoa dela, oso praktika zabalduta, eta hori birpentsatu behar dugula guztion artean. Honek ere... Eukiko duten? Bai. Niri bai gustatuko ditzaidakela, jakintza badago gelan, ez dakit gutxien isilatukizunetarako, hausnarketarako tartetxo bat, guretzat ere garrantzitsu. Prekarietateari buruz,
mintzatu gara baita, nik uste dut Alaiak jorratu duela, kulturaren demokratizazioa, sormen askatasunerako leku seguruak, bai? Administrazio maila ezberdinen arteko komunikazio kanal garden eta eraginkorrak sortzea, baita komunikazio hori sustatzea, kulturgileen arteko saretzeko kanalak ere bultzatu, bai? Emakume kulturgileentzako sareetan zeratzen, bai? Indarra jartzen, kultureko izpen eta kudeak eta feministari izan genuen baita zera bat, saio berezi bat, jaso izan dugun horretan, baita dosierrean, eta, bueno, izten dut, oso azkar ibili behar dugu. Bai, pena horrela ibili behar izana, baina, bueno, horaz kanpo hasi gara, eskertzea berriz, zuen eskego zabaltasuna hemen egotearren ordu hauetan, eta bai gutxienez, itzi baino lehen, hausnarketa, gogoeta, galdera, erronken bat, bai hitza emotea, mordu parte hartzaile batean egin nahi izan dugu proiektu guztian zehar, eta gustatuko litzaizuke hitziera emoteko be, hitza gutxienez emon, hemen kultur teknikaria daude, zenbait eragile zaudete, eta gutxienez badakit igual ez dela ordua oin sakonki gaiari heltzeko, baino, ez dakit, hitzen bat, bestela hitziera emango genioke, eta gaurko egunaren ondoriotara pasatuko gineteke. Baina, ez dakit norbaitek hitza nahi duen, dakagun ordua izan dabe, igual hemen utziko dugu. Txostenean dago jasota dana, zuen eskutan publikoki zabalduko dana, eta gure web orrian eta igoko duguna, eta zuen esanetara gaudela behar duzuen edo zertarako. Gaiari dagokienez. Gauzatxo bat ez? Goizean, bertxotan entzun dudala gauza oso polit bat, eguerdian, apuntatu dudala, bertxolariak esan du hartzaile garen moduan, emaile izan gaitezen, eta nik uste dut gure kultura ulertzeko moduan, parte hartzea, sortzaile izatea batera, oso bat datorrela, eta nik uste dut hori ideia polita dela izteko baita. Eskerrik asko. Eskerrik asko nion, eta eguneko ondorioak falta zaizkigu, eta gaur Jon Maiako kaidantza taldeko kide eta arduradunaren eskutik izango ditugu. Jon, zunean? Necesita mikro. Eskerrik asko, lehenengo tamein, azkar joango naiz, diren orduak kontuan izan da denontzat ere. Kongresu honetako jendartea ardatzaren ondorio nagusiak, jendarte kohesioari eta euskal nortasunaren etorkizunari buruzko gogoetak dira. Arreta berezia jarriz, gaur egungo mundu globalizatuaren erronkei aurre egiteko moduari. Euskal Herriak bere historia luzean zehar, berezko kultura eta nortasuna mantentzeko gaitasuna erakutsi duen arren, testuinguru soziopolitiko, sozioekonomiko, soziolinguistiko eta kultural ezberdinen aurrean erronka berri eta konplexuak sortu dira, lurraldeen arteko desberdintasunek baldintzatuta. Gaur egungo gizartean, teknologiak eta globalizazioak sakonki aldatu dituzte gure bizimodua eta harremanak. Eta horrek, eragina izan du pertsonen nortasunaren eraikuntzan eta komunitateetan parte hartzeko moduan. Aldaketa horiek deskonexio eta zatiketa sentsazio eragin dute. Eta horiei aurre egiteko ezinbestekoa da parte hartze aktiboagoa sustatzea eta gidatzen gaituzten balio eta eskubideak berriro definitzea. Horrela, bizikidetza justuagoa, anitzagoa eta errespetuzkoa bermatu ahal izango dugu. Erronka berrietara egokituz, elkartasuna izanik, kohesiorako funtsezko lotunean. Jardunaldi emankorrenen ondorio nagusiak honakoak dira. Lehenengoa, lehenik eta behin jendarte kohesioa eta lurraldetasuna. Kohesioa lortzeko beharrezkoa da lurraldeen arteko lankidetza eta loturak sendotzea. Gure gizartearen aniztasuna eta erronka globalak direla eta beharrezkoa da gizartearen eremu desberdinak, bertan hizkuntza, kultura, hizkuntza eta abar, kohesio eta lankidetza eredu baten inguruan bateratzea. Kohesio hori lortzeko ezinbestekoa da inklusioa indartzea, batez ere etorkinak eta euskal nortasunaren periferian daudenak integratzeko.
gizarte justu eta orekatu bat eraikiz. Hori, garapen sozial, kultural eta ekonomikorako ez ezik, euskal nortasun kolektibo eraikitzeko ere garrantzitsua da. Bigarrena, euskal nortasunak eta aniztasunaren kudeaketa demokratikoa. Euskal nortasunaren etorkizuna eraikitzeko ezinbestekoa da identitate aniztasunaren errekonozimendua eta kudeaketa arduratsua. Euskal nortasuna ez da identitate bakar eta monolitiko bat, baizik eta errealitate anitzak eta errealitate horien arteko elkarbizitza batzen dituena. Euskal Herria askotariko errealitate eta nortasunarekin aberastua dagoen lurralde izanik, elkarren onarpen eta errespetuan oinarritutako gizarte kohesionatu bat eraikitzea erronka nagusietako bat da. Identitate ezberdinak batzeko prozesu honek kultura artekotasunari eta inklusioari bide eman behar dio. Non etorkinak eta kultura ezberdinak aberastasun gisa aitortuak izango diren eta euskal dimentsioa batuko gaituen aberastasuna izango dugun. Horretarako, euskal nortasunak ireki egon behar du. Nortasun kolektiboa indartuz, baina aldi berean norbanakoen identitateak eta errealitate kulturalak errespetatuz. Euskal kultura eta euskara oinarri hartuta askotariko identitateak elkarrekin bizitzeko aukera lortzea da gizarte kohesionatu eta bidezko bat eraikitzeko giltza. Identitate zibikoaren eta herritartasun aktiboaren alde eginez, pertsonaren arteko lotura emozionalak eta elkartasuna indartuko dira. Eta horrela, identitateen arteko konfiantzan eta elkarrekiko errespetuan oinarritutako esparru komun eraikiko da. Hirugarrena, identitate zibikoa eta pertenentzia sentimendua. Euskal kulturaren transmisioa eta euskararen eta kulturaren biziberritzea funtsezkoak dira kohesioaren bidean. Kongresuan azpimarratu den bezala, identitate zibikoa eta herritartasun aktiboa garatu behar dira. Euskal herritarrek eraldaketarako kontzientzia kritikoa izan dezaten. Pertenentzia sentimendua indartzea eta euskal kultura eta hizkuntzaren balio soziokomunitarioak sustatzea gakoak dira. Herritar arduratsu eta konprometituak sortzeko. Laugarrena, hezkuntzaren paper giltzarria azpimarratu da, kohesio soziala, inklusioa eta identitate kolektiboa eraikitzerakoan. Hezkuntza da harremanen eta pertenentzia sentimenduaren eraikuntzarako eta parte hartzean oinarritutako kultura demokratikoan garatzeko tresna nagusietariko bat. Baina hezkuntza sistematik bakarrik ezingo zaizkio erantzun egungo gizarte konplexu, kulturaniztun, eleaniztun eta globalak planteatzen dituen auziei. Gure kasuan gainera, kohesiorako tresnak izatea nahi ditugun euskaran eta euskal kulturari zein toki eman behar diogun testuinguru konplexu horretan garatu beharra daukagu. Konplexutasun horren aurrean, kohesioa hezkuntzatik non eta nola eraikitzen den aztertzeko eta kohesiorako espazio espezifikoak identifikatzeko. Batetik, hezkuntza bera adiera zabalean ulertu behar dugu. Hezkuntza testuinguruarekin batera, komunitatearekin batera garatzen dela ulertuz. Bestetik, lurraldetasunaren ikuspegi aplikatzeko hezkuntza sistema bakoitza kokatua dagoen errealitate soziopolitikoari eta soziolinguistikoari erreparatu behar diogu. Euskal jendartearen eta lurraldearen kohesioa eta eraldaketa soziala bermatuko dituzten proiektu partekatuak egikaritzeko, hezkuntza eremu bateraturantzako bidea egiteko beharra azpimarratzen da. Ibilbide hori egiteko, lankidetzazko bektore estrategikoak agertzen zaizkigu, lankidetza, egituraketa eta mugikortasuna. Bosgarrenik, kultura politiken eraldaketa aipatu nahi dugu. Kulturak funtsezko garrantzia du gizarte kohesionatua eta inklusiboa eraikitzeko. Batez ere, euskaraz garatzen den kulturaren egoera eraikitzeko. Hizkuntza eta kultura gutxitua dugu bere testuinguru historiko eta politikoaren ondorioz. Eta horrek berezitasun bat ematen dio beste kultura hegemonikoekin alderatuta. Hala ere, horrek ez du bere balioa murrizten. Baizik eta indar handiagoa ematen dio globalizazioaren eraginpean dagoen gizartean duen lekua sendotzeko. Globalizazioak eta kapitalismoak bultzatutako trantsizio sozialak gure tradizio eta ohituren bilakaeran eragin nabarmena izan du. Eta horrek, euskal kultura aldaketa garaikidetara egokitzeko behar bizia dakar.
Globalizazioaren eta kultura unibertsalen edapenaren aurrean, gure kulturaren iraupena bermatzeko, kultura politikak eta ekimen berritzaileak behar ditugu. Euskararen eta euskal kulturaren transmisioa eta jabekuntza sustatuko dituztenak. Horregatik, kultur ekoizpena, parte hartzea eta gobernantza demokratikoa sustatu behar dira. Horrek esan nahi du, komunitateen inplikazioa eta interakzio kulturala indartzea eta erakundeek eta sortzaileek lankidetzan jarduteko espazioak garatzea. Gobernantza inklusibo baten bidez, kultur ekosistema sendo eta parte hartzailea sortzeko aukera dago. Eta horrek aniztasuna eta kulturartekotasuna indartzen lagunduko du. Tradizioak evoluzioan dauden elementuak dira eta globalizazioaren presioaren aurrean, horiek berrinterpretatzea eta egokitzea ezinbestekoa da euskal kulturaren biziraupena eta dinamismoa bermatzeko. Gizarte berrikuntza eta trantsizioak. Etorkizuneko erronka nagusien aurrean, transizio ekosoziala kasu, beharrezkoa da berrikuntza soziala, esperimentazioa eta parte hartze demokratikoa sustatzea, ekimen berritzaileak garatzeko eta herritarren inplikazioa indartzeko. Horretarako, tokiko proiektuak eta esperimentazioa sustatu behar dira. Eredu berriak sortuz, komunitateak transizio aldietara egokitzeko gaitasuna handituz. Eta azkenik, gobernantza komunitarioa eta parte hartzean. Jendartearen kohesioa eta lurraldeen arteko elkarlana indartzeko, gobernantza parte hartzaile eta irekia behar da. Herritarren partaidetza eta elkarlanean oinarritutako gobernantza ereduak sustatu behar dira, herri itunen bidez. Honek lurralde justu, jasangarri eta erresiliente bat sortzeko bidea irekitzeko eta komunitateen arteko konfiantza eta elkarkidetza sendotzeko. Ondorioekin bukatzeko, inklusioa, gizarte eta lurralde kohesioa, lurraldetasunaren ulermen garaikidea eta gobernantza parte hartzailea dira euskal gizartearen etorkizuna eraikitzeko oinarri nagusiak. Euskal Herriaren aniztasuna, aberastasun gisa ulertuta, lurraldeen arteko batasuna sustatu eta komunitatearen parte hartze aktiboa bultzatu behar da. Erronka global eta lokalak elkarrekin gainditu ahal izateko. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Jon, eskerrik asko parte hartu duzuen hoi eta baita entzutera etorri zareten hoi, bihar badakizu, hirugarren eta azken jardunaldia lurraldetasunaren inguruan goizeko 9:00 hasiko gara. Bihar arte.